Olimpiar jokoen atzera kontaketan sartu gara eta guk atzeko saurrera hasiko dugu laburpena. Gaurko egunez duela 25 urte Atlantako Olimpiar jokoetako erlojupeko lasterketan Miguel Indurainek urrea irabazi zuen eta Abraham Olanok zilarra. Domina lortzeko aukerarik gabe gelditu dira Kevin Peponet Belan eta Xavier López Arostegi saskibaloian. Ez dute aurrera egiterik izan. Domina lortzeko lehian jarraitzen dute eskubaloi jokalariek. Finalerdietara pasa dira Julen Aginagalde eta Eduardo Gurbindo. Azir Martinezek bere lasterketa irabazita, 110 metroko hesiduneko zailkatze proba gainditu du. Hesietan ere, 400 metrotan, inoizko lasterketarik azkarrena korritu du Karsten Warholm norvegiarrak. Berak ezarritako munduko marka ondu du gainera. Dagoeneko urrezko domina bat eskuratuta beste biren bila joango da Sifan Hassanek. 5.000 metrokoan lortu du aurrenekoa jatorri etiopiarreko herberitarrak. 1.500 metrokoan eta 10.000 metrokoan ere lortu nahi du. Kanporaketan baina erorketa izan du. Azken itzulia astear zirenean erori eginda. Baina amorea eman beharrean altzatu, hortzak estutu, erritmoa bizitu eta kontrari guztiak aurreratu ditu kanporaketa irabaziz. Ikusgarria izan da. Ikusgarria ere Simon Bailesen itzulera, izarra dirdire egiten ezingo genuela ikusi uste genuenean, oreka barrako finalean ikuskizun ederra eskaini du. Domina lortzeko bideak esesik, podiumek ere badute zer konta. Eskrimako talde estatu batuarraren argazkiak ere arrotu ditu hautzak. Laukidetatik hiruk maskara arrosa jantzi zuten, Alef Jasikek ez. Izan ere, Alef Jasik zalatua izan da hiru emakumeri egindako sexu abusuengatik. Antza, maskara arrosekin emakume horiek defendatu nahi zituzten. Arrosa ez, beltza da gaian. Baita Tsimanovskaiaren haren, baitzen saiatu izana zalatu du atletak. Eta podiumera igo ezinak ere ekarri ditu alboratu ezin diren jarrerak. Djokovicek izandakoa kasu edo Morat Aliet frantsesarena. Buruko bat emateagatik kanporatu dute. Berak karkasan botaz eta ezerialdi batekin erantzun die. Eraztun Morea. Gaur Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Alice Coachman. Aurra zela gustuko zuen korrika eta jauzi egitea. Ez zioten uzten azpiegitura publikoak erabiltzen beltza zelako. Hortaz, errepide zikinetan hasi zen korrika. Berak egiten zituen gainditu beharreko hesiak. Eta korrika oinutsik egiten zuen. Etxean ere ez zuten nahi horretan aritzerik, baina ezin izan zuten Coachmanen grina apaldu. Lehen Olimpiar jokoak 1948koak izan zituen. Urrezko domina irabazi zuen altuera jauzian. Emakumezko batek lehen domina irabazi eta 48 urtera lortu zuen emakume beltz batek balentria hori. Ikur bilakatu zen beltzentzat. Ilusio handiakin, motivazio oso handiakin, izugarrizko goekin, azkenen urtebete atzeratuta gero, oso ziklo olimpiko luzea izan da, 5 urteetakoa. Eta, desiatzen ja behin sartu, eta Japoinera iristeko, eta 5 urte hauetan egindako lan guzti hori, bertan demostratzeko. Nik uste momenturik onen iritsiko gara Tokiora, eta vibrazio honekin, eta konfiantzakin egia zan, eta espero dugu, goien esatia, badakigu gure maia eman ezkio eta onderitxe ezkio, zaila da lagur irabaztea, eta goguekin. Bela, da, azken bi munduko txapaketetan bigarren posto zakatu ginean, zilarrezko domina. Eta, gizan, konfiantza ondila emategu txapaketa horietan pentsatziak, badakigu berriz maia horretan iristen baldin bagea Tokioko jokoetara, dominitan izango gerala. Asi que, espero dugu momentu horiek honen iristia. Azken hilabete eskaso honetan susturiko sorpresarek ez izatea, eta Tokion gure maia on hori ematea, eta maia on hori eman ezkio, nik uste goian izango gerala. Favorituak alemaniarrak dira. Azken bi mundialetan, gu bigarren izan gehan mundial horietan, beraiek irabazi dute aurrezko domina. Eta egia esan, ia txapeketa guztietan lehenengo postua lortu dute. Eta gero
Txekia Errepublika, Australia, Hungaria, Frantzia, Italia, bueno, hortxe bost sei kabin indartzu daude, eta bueno, ba, hortxe multzo hortan ibiliko gara danok burrukan, eta bueno, ba, espero dugu ba, guri ondo irtetzea eta baina notea.